2019an sortutako Euskara eta Generoa batzordea izan da, jardunaldiaren zertzelada nagusiak definitu ditu. Eta horri esker, Euskaran zein feminismoan aditu eta aritu diren parte hartzaileen eskutik, gurutzaketa horren inguruko ideia eta ekarpen interesgarriak jaso ahal izango dira azaroko 4 astearte hauetan. Oso arrakastatsua izan da jardunaldia, zorionak beraz guztioi, gutxi gora bera, 200 eta 80 parte hartzaile inguru zaudete, 4 mahai inguruetarako izena eman duzuenak, eta besteak beste, esan beharra dugu hasiera batean iragarrita zeuden gogoeta saioak bertan bera geratuko direla, ez dakizu honontzat, asmoa zen azaroko ostegunetan gogoeta saioak egitea, mahai inguruen ondoren, gaiaren jiran, hausnarketan eta gogoetan jarraitzeko, baina ulertuko duzuen bezala, hainbeste jenderen artean parte hartzea online kudeatzea oso zaila gertatzen da, eta beraz gogoeta saio horiek azkenean ez dira egongo. Hala ere, gutxi gora bera, jakiteko pantailaren eta ordenagailuaren bestaldean nortzu gauden jakiteko eta nortzu pelkartuko garen jakiteko datu batzuk emango dizkizuet, parte hartzaileen edo izena eman duzuenen profila jakiteko. Emakumeak hein handi batean, 85%, izena eman duzuenan artean zaudetenak emakumezkoak zarete, 212 guztira, gizonezkoak 13%, 62, eta ez bitar bezala zuen burua definitu duzuenak 2 zarete 8 alegia. Lanbideekin lotuta gehiengoa irakasleak izena eman duzuenak 88, eta ondoren euskara teknikariak, eta baita euskalgintzako eragileak eta profesionalak eta berdintasun teknikariak ere. Hoien ondotik ikasleak leudeke, eta beste talde edo zaku handi batean denetari pixka bat, ordezkari politikoak, pentsionista, langabetuak, kulturgintzako sortzaileak, dendariak, itzultzaileak, zaku zabal bat ere badago horri zen emandakoen artean. Mugimendu sozialetan parte hartzen duzuenak ere mordoxka bazarete, mugimendu feministan gehiengoa, 77 inguru, baina baita euskalgintza eta kulturgintzan zabiltzatenak, eta baita sindikatu, alderdi politiko eta LGTBI mugimenduko kideak ere. Herrialdeka gehiengoa Gipuzkoarrak, 186 bat, ondoren Bizkaitarrak, atzetik Arabarrak, eta gero leudek Nafartarrak eta Lapurtarrak. Eta badira ere Euskal Herritik kanpo ere bat egingo dutena jardunaldi hauekin, Valentziatik, Suitzatik, Estatu Batuetatik edota Kolonbiatik esaterako. Horiek beraz, izena emandakoen artean, profilak gutxi gora bera ideia bat egiteko, nortzuk gauden hemen, elkarrekin bat eginda online kaso honetan. Gaurko mahai inguruaren dinamika pixka bat azaltzearren, jakin dezazuen ordubete iraungo du hitzaldiak, bi kide ditugu horretarako jada prest, Lore Agirre Dorronsoro eta Idurrezki Isabel Larrañaga, ordubete iraungo du, bi lagunen hitzaldiak, eskatuko dizuegu, jadanik guztiek mikroa eta kamera itzalita duzue, eta eskatuko dizuegu horrela mantentzea ordubete horretan. Ondoren amaieran, 20 minutu izango ditugu, galderak eta galdera erantzunetarako. Hor aukera duzue 2 modutara, batetik ahoz gora galdera egiteko aukera duzue, horretarako, esku bat ageri den ikonoa ikusiko duze, hor klikatu, eta nik hitza emango dizuet, eta jarraian mikrofonoa piztu, eta galdera egiteko aukera izango duzue, edo beste aukera da, chat bidez galdera egitea idatziz, aukera hori ere baduzue. Hitzaldiaren tartean, aipatu chat erabiltzeko aukera badagoela, bai galderak egiteko zein iruzkinak egiteko ere, baina eskatuko dizuegu mesedez, bakoitzak galdera edo iruzkin bat edo gehienez 2 egitea, parte hartzaile asko zaudetelako eta guztiak kudeatzeko ez delako erresa izango. Ze asmoa da, hitzaldia amaitzean, txatean egin dituzuen iruzkin hoiek, aipatuko nituzke, galderak baita ere, baina esandakoa, gehiegi luzatzen badira, ez dakit aukera egongo den guztiak aipatzeko. Beraz, bakoitzak bat edo gehienez 2 eginez gero askoz egokiago.
Eta, esango dugu horko bi gonbidatuak, gonbidatu ezin hobeak direla, jardunaldi osoa bere horretan, kokatu eta hasiera emateko jardunaldi honi, gaiari nolabaiteko aterkia jarriko diotelako, gaurko mahai-inguruaren izenburua hizkuntza eta generoa hurbilpen teoriko bat da, eta izenburu horretatik tiraka gaurko gogoetak eskainiko dizkigutenak bi lagun esan bezala, batetik Lore Agirre Dorronsoro, beasaindarra, kazetaria eta gaur egun Jakin aldizkariko zuzendaria, urte luzeetan kazetari lanetan ibilitakoa, bereziki Euskaldunon egunkarian eta berrian, ikerketan ere badiardu, EHUko antropologia sailaren baitan doktore tesia egiten ari da, eta bere ikergai nagusiak dira, batetik hizkuntza minorizatuak eta ikasketa feministak, eta bestetik kultura, hizkuntza eta komunitateen arteko loturak. Liburu bat baino gehiago idatzitakoa ere bada, gezurra ari du, egunkariaren itxieraren kronika, 2004an kaleratutakoa, eta baita Rosa Luxemburgen eta Josemi Zumalaberen biografia bana ere. Gaur egun, Eskafandra kolektibo feministako kidea da, eta dakizuen bezala, bertatik ere hainbat liburu feminista euskaratu eta kaleratu dira, azken urteetan, azkena Simone de Beauvoirren bigarren sexua. Eta bestetik, Idurre Eskizabel Arrainaga, beasaindarra baita ere, kazetaritzan eta gizarte eta kultur antropologian lizentziaduna, azken urteetan EHUko gizarte eta komunikazio zientzien fakultatean irakasle da, naiz eta aurrez kazetaritzan luze aritutakoa den, Euskaldunon egunkarian eta berrian baita ere, eta baita beste zenbait edabidetan kolaboratzaile ere, Euskal Herri Irratian, Euskadi Irratian edo Radio Euskadin. Ikuspegi feministaren lanketarako 10 batean blogaren egilea ere bada, eta ikerketa arloan hainbat gai landu ditu, bereziki sexu genero sistema eta nazionalismoen arteko harremana, nazio iruditeria eta edabideen artekoa, eta hizkuntzaren alderdi soziala. Goseak Janak, poema liburua plazaratu zuen 2018an, eta Jakin aldizkariaren kontseiluko kidea da, eta baita Eskafandra kolektibo feministakoa ere. Elkarrekin trikua esnatu da saiakera liburua kaleratu zuten joan den urtean, Lisiperekin, eta bertan aurkitu ditzakezue gaur hemen aurkeztuko dituzten hainbat gogoeta. Gogoz geratuz gero, badakizue beraz, noraio. Eta hau esan da zuena da hitza, Lorea eta Idurre aurrera. Egun on guztioi, eta lehenik eta behin, eskerrik asko jardunaldi hau prestatzen aritutakoak, eta jardunaldi honetara iristeko egin den bide horretan parte hartu dugun guztioi. Uste dute zoriontzeko ere badela, eta bide horretan aipatu nahiko nituzke Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika saila, sortu den genero eta euskara batzordea, eta bertan lankide izan ditugun guztiak, eta baita ere aipatu nahiko nituzke bai mugimendu feministan euskaltzale direnak eta euskalgintzan feministak direnak, eta orain eskuartean dugun gai honi bultzada, gogoeta, praktika, militantzia, ekimena, pentsamendua, baita ere akademiatik noski ekarpenak egindako guztiak. Uste dut hain zuzen hori dela neurri batean feminista eta euskaltzale garelako gaudela orain hemen, eta feminista eta euskaltzale izatea, idurrentzat eta biontzat behintzat bada gauza bat oso nolabait esango genuke bizi esperientzia bati lotzen zaiona, bai heredatua eta baita ere gu geuk gorpuztua eta bizi duguna, eta gure kezka edo galdera, lehen galdera hortik etorri zen, honekin abiatu ginenean, baina bada baita ere, ikustea baita ere akademiak mundu mailan zer esan duen ikertu, eta nolabait hor esaten da hori gurean ere gertatzen dela ikustea, eta hori nola ekarri ezakegun gurera, edo gureak ze partikularitate ditun hizkuntzaren da generoaren gai honi ekarpena egiteko, eta baita ere badelako beste geruza batean esango genuke ekimena, militantzia,
aktibazioa, bai genero berdintasunean eta bai hizkuntzaren biziberritzean, elkarrekin egiteko bide bat eskaintzen digun paradigma dela, ezta? Beraz, guretzako pozgarria da hemen egotea eta gu hainbeste apasionatzen gaituen gai honi gai honen bueltan zuei guk dakiguna, auzi hau, eztabaida ireki hau, parte hartzaile hau, zuei guztiei aurkeztea. Hasiko naiz orduan, ikusten duzue, uste dute begien aurrean duzuela, prestatu dugun aurkezpen dokumentu hori. Pasako duzu, Idurre, favorez? Begira, hemendik abiatuko gara. Zergatik, alde batetik mundu mailan hizkuntza eta generoa ikertzera abiatzen direnean, dagoeneko 5 edo 6 hamarkada, horrelako ariketa batekin edo abiatzen dira, ezta? Hor ikusten duzue, Andre Barritxuek sarri bazterrak loi. Hau Otzongaratek jasotako atxotitz ezagun bada, Bizkaialdekoa, eta bestea Gipuzkoakoa esango dugu, eta zu Berritxu Marimutile. Zer esaten digu, gure kulturaren parte diren, bi esaera zahar hauek, ezta? Zer esaten digu bere baitan, zer esaten digu ordezkatzen duten gizartea, zer esaten digu hitza, hizkuntza, emakumea, gizon izan guzti horretaz. Ariketa polita da, gaian modu argi xamar edo erraz xamar batean sartzeko. Zer esan dezakegu bi hauen inguruan? Zer ulertu dezakegu? Lehenengo eta behin esaten digu emakumeak ez duela hitz egiten, ezta? Emakumeek berriketan egiten dutela. Hau da, balio eta garrantzi gutxiko hitzartzea dela beraiena. Ez dela diskurtso egituratu bat edo gauza importante bat, ezta? Hori lehen ondorio izan liteke. Bigarrena, hitza hartzen duen emakumea ez dela polita, itxusia dela, ez dela txukuna, zikina dela, ez dela araukoa, ez dela behar bezalako emakumea. Hirugarren bat esango dugu, aurrekoarekin lotuta, hitza hartzen duen emakume hori, marimutila da. Gizonak bezala jardun nahi duelako. Beraz, ez da aski emakume. Beste ondorio bat izan liteke, emakumeak hitz egitean, berez, jaiotzez, naturalki, ohiko denez, normala denez, sarritan esaten dugun hori, normala denez, ez dela bere jardun normal bat hitz egitea. Ez zaiola tokatzen, ez dela bere tokia. Eta azken ondorio bat, bazterrak. Bazterrak hitz hori, nun esan nahi duen etxea, esan nahi duen eremu pribatua, zaintza, alegia politikoa, ez da leku bat, ez da plaza, ez da parlamentua, ez da kalea, ez da? Hori da, bazterrak edo bazterrean egotea, edo sukalde zuluan egotea da bere tokia. Kontraposizioz, esan dezakegu, gizonak hitz egiten duenean, ez dela berritxu bat. Zer esatekorik baduela, eta diskurtso egituratu bat, eta pentsatu bat egiteko gai dela. Hitzak gizona ez du itxusi egiten, bai? Aldiz, edertu egiten du. Seguraski gizon egiten du, ezta? Hitzeko gizona da benetako gizona, ezta? Eta inoiz, gizonen bat berritxukerietan ibiltzen bada, pentsatzen dugu emakume jardunean ari dela. Eta beraz, ez dela gizona, maritxu bat izan liteke, agian, ezta? Beraz, hitza gizonarentzat berezko jarduna da, eta lekua. Da plaza, da politikoa, gizonak hitza hartzen du, gogo eta egiten du, eta mundu antolatzen du. Ondorio guzti hauek, edo geruzaz geruza, ikus ditzazkegu hauetan. Hau da, gure mundua. Hau izan da neurri batean, zorionez orain aldatzen ari da, baina, zantzu hauek oraindik ere indar betean daude gure gizartean. Ariketa hau, ikesketa feministetan, edo eta antropologia linguistikoan, edo antropologia feministan, sarritan egin den
ariketa bada, abiaburu gisa urratsak ematen hasteko zer gertatzen zaigun, edo zer gertatzen den gure gizartean, hizkuntza eta generoaren artean. Ikerketa gehienak edo asko egin izan dira generoa eta hizkuntza. Alegia, hizkuntz bakar bat dagoen errealitateari erantzuteko. Ze gertatzen ote da hizkuntza horren barruan, eta hori pixka bat ere ikusiko dugu. Gu beste leku batean ere bagaude. Eta gurea litzateke esatea ze gertatzen da hizkuntza generoa eta hizkuntzak egoera diglosikoan egonik eta generoa. Bai? Beraz, geure partikularitate propioa da hizkuntz minorizatuen edo minorizazio prozesuan daudenen edo eta gure kasuan bezala bizi berritze eta normalizazio prozesuan dauden hizkuntza baten aurrean ze harreman sortzen den generoarekin, hain zuzen diglosia horrek eragiten dion posizionamenduaren gatik. Eta hau da, segurazki Euskal Herritik egin dezakegun ekarpen on bat eta interesgarri bat. Ez gara bakarrak hizkuntza minorizatuetatik generoarekiko harremana ikertzen, Katalunian gaiabeke landu izan dira, baina berbada orain dela hamarkada dexente. Eta gaur egun ez dakite hainbeste heltzen dioten honi, baina Galizian adibidez horre referente interesgarri bada, hizkuntza minorizatua, generoa eta horren bueltan dabilen jendearena, eta Europako beste hizkuntza batzuetan ere bai. Baina, seguraski, guk badugu potentzialitate bat gai honetan, handi xamarra, gure bizi berritze edo normalizazio prozesuan ere, movimentu bizi eta aurrera pausoak eman direlako, eta justu puntu honetara iritsi garelako. Tentsioa sortzen duen puntu honetara, baina aldi berean korapilo hori askatzetik, seguraski bai normalizazioan, hizkuntzaren normalizazioan, eta bai genero berdintasunean, eta elkarrekin gainera, urratsak emateko momentuan egon gaitezke ez da. Esan bezala, bi esaera horiek gure munduaren argazki bat ematen digute. Ariketa berbera egin dezakegu gaur egungo gure jardunarekin, hitzaren jardunarekin. Modu guztiz hitzaren jarduna, eta hau beti esaten dugu guk, hitz egitea, diskurso bat egitea, ekintza bat egitea da. Ez da hitzak haizeak daramazki, baizik hitzen bidez ekintzak bideratzen dira edo ukatzen dira. Hitza bada modu bat eragiteko, eraldatzeko, diskursoa jartzeko. Ez da hitza gauza hutsa, baizik eta ekintza modu bada, aktivismo modu bat. Beraz, pentsamendua sortzeak eragin zuzena du gero geure eguneroko bizitza materialean, gauza ukigarri eta horietan. Beraz, zer esaten digu antropologia feministak edo antropologia linguistikoak hizkuntza eta generoaren inguruan. Beste aritxo batzuk edo geruza batzuk ere aipatu gutxienez egin nahiko nituzke. Esan dizudan bezala, sarritan ikertu izan da hizkuntza bakarra dagoen lekuetan. Orduan, ingelesaren barruan demagun zer gertatzen den generoarekin asko ikertu den kontu bada. Alegia, eta horra gertzen zaizkigu, gurean ere, bideo hori egiten hasiten eremu bat, eta da, hizkuntzaren sexismoa. Bai, hizkuntza beraren gramatikan izan dezaken sexismoa, baina bereziki, ze gramatika zerbait gehiago ere esaten du, hizkuntza horren erabilerak sortzen duen sexismoa. Oso adibide sinple bat jarriko dizuet, ulertzen joan gaitezen, maisu eta maistra euskaraz, bakoitzak zer esan nahi duen eta zer suposatzen duen. Eta zer ote den maisulan bat, eta zer ote den maistralan bat. Berez, oraintsu arte existitzen etzen hitza, eta orain nolabai kazetari eta idazle feministek edo aldarrikatu dutena. Baina, ulertzen dugu maisulana eta maistralana orain artean bentsat ez direla gauza bera izan, orain ere ez seguraski, eta nolabai diskursoan eta eragin beharko da, bere lekua ukatu zaion leku bat ere emateko, beraz, maisu edo maistra, ezta? Orduan hizkuntzaren barruan gertatzen dian gauza horiek. Eta gehiago, lexiko propioa, emakumeek lexiko bat izatea, gizonezkoek beste bat, hor, elementu asko daude, hitz egiteko moduak, tonuak, gorpuzkerak, lekuak, nun hitz egiten dan, nunez, ze autoritate onartzen zaion genero bati edo besteari, elementu ikaragarri
mordo bat nolabait hor txirikordatzen dira, ezta? Zer esan dezakegu honekin? Lehen ideia argi xamar bat esateko. Ba, hizkuntzaren erabilerak eta barneko zera guzti horiek gure gizartean botere harremanetan gizon eta emakumek duten posizioan eta boterearen aldeen diferentzien ispilu zuzena dela hizkuntza. Ispilu zuzena. Hau da lehen urratsa, ezta? Baina areago dijoa ikerketa eremu bat esaten du ispilu bakarrik ez. Ez da ispilu soilik, askoz gehiago da. Hizkuntzaren eta generoaren arteko harremana esan daiteke elkar eragilea dela, elkar ekintzailetza bat egiten dutela, elkar eraikitzen dutela, bai? Batak bestea eta besteak bata, bai? Azkenean hizkuntzaren bidez sortzen dugu mundua, egituratzen dugu gizartea eta egituratzen dugun horretan gure gizartean hizkuntzaren erabilera edo hizkuntzen erabilera gure kasuan, baina hizkuntzaren bitartzezko ekintzak dira guztiak eta gure gizartea nolabait zurkaizten duen sistema nagusia sexu-genero sistema da. Eta horretan behin eta berriro enpeinatzen da gure gizartea, edo enpeinatzen gara gu, gizartea esaten dugunean, oso berezitua izan dadin sexu-genero sistema horren emaitza. Alegia, produzitu ditzagun, emakumeak produzitu ditzagun gizonak. Eta hori da, txikitatik, nolabait gure identitatearen parte bihurtzen zaigun kategoria horietan sartu behar hori. Bueno, ohartxo bat egingo dut, gizon emakume kategoriak erabiliko ditut, nolabait gure sisteman, edo gure sistema ulertzeko kategoria horiek erabiltzen direlako, eta kategoria horien baitan ibiliko nahi. Honek ez du ukatzen noski, bestelako identitateak eta guztien existentzia noski, baina gizarteak nolabait hor kokatzen gaitu, ez da kategoria gisa erabiliko ditu. Beraz, ispilatzea ez, baizik eta elkarrekintza eta gizartea bera, gizarte forma, gizarte egitura guztia nolabait egituratzea, sortzea, antolatzea, erreproduzitzea, mantentzea eta kasu batzutan inpugnatzea eta eraldatzea. Eta ziurrenik, bai euskaratik eta bai generotik azken hau da interesgarria. Horretarako baliatzea, inpugnatzeko eta eraldatzeko. Zertarako, bueno, gizarte justuago bat egiteko, ez? Zera guztietan. Beti esan izan da, hizkuntza ikertzera goazenean, eta hori argi ikusten da, demagun, euskararen erabileraren inkestetan, generoarekin egiten dugula topo, azkenean. Hor badago aldera bat, edo hor badaude emaitza batzuk, generotik baino ezin direnak esplikatu. Alegia, genero mendekotasunetik, ezta? Sexu-genero sistemak inposatzen dizkigun kategoria eta rol batzuetan boteretsu eta bestetan botere gabe hoien arabera. Horrekin topatzen gara hizkuntza aukeratzerakoan. Eta genero ikertzerakoan ere, ikusi duzuen bezala, hizkuntzarekin topatzen dugu. Hizkuntzak sortzen dituen, hizkuntzaren bitartez sortzen ditugun errealitate horiekin. Bueno, zergatik beste ideia bat. Generoa ez delako modu abstraktuan gertatzen. Generoa gertatzen da modu materialean, geure gorputzetan, geure bizitzetan, eta hori dena hitzaren bitartez, eta ekintzaren bitartez, baina hitza ekintza gisa, eraikitzen, transmititzen, eta hor bizi gara, une oro. Beraz ez da gauza abstraktua baizik eta erabileran eta eguneroko praktiketan agertzen da genero desberdintasuna edo botere eta botere eza, ezta? Eta hizkuntza ere ez da komunikazio tresna hutsa, aspalditik dakigu hau, ezta? Ez da gauza abstraktu bat, ez da nik esan eta norbaitek entzun eta erantzun, baizik eta hizkuntzaren barruan dijo mezua, komunikazioa bezala xe dijoa inkomunikazioa, dijoazte mundu ikuskera bat, gizartean baitan funtzionatzeko eta praktikak egiteko modu bat, marko bat eskaintzen digu, beraz, gauza asko da hizkuntza, ezta? Eta biak lotu egiten dira.
aipamen txiki batzuk irakurriko dizkizuet, autore diferentenak ikusteko pixka bat zer gauza esaten dien handa hemen. Ez ditugu gehiegi sakonduko, denborarik ez dugulako, baina, bueno, abiatzeko eta izen batzuk entzuten hasteko eta inork interesa balu, bilatzeko interesgarria dira. Ez, bueno, nik hemen bat ekarri dut Alessandro Duranti antropologoa, ezaguna da oso Duranti antropologoa, eta berak nolabait hizkuntzalaritzan jarduten du eta esaten du hizkuntza munduarekin harremanetan jartzeko tresna prototipikoa dela, hau da, lehena, nagusia, tipikoa eta bakarra. Bai, hori da modua, ez? Pierre Bourdieu, soziologoak berriz, hizkuntzari beste ñabardura hau ematen dio, esaten du, hizkuntza eremu giltzarria da, bai, leku eragile garrantzitsu bada, ze bertan eta bere bidez jokatzen eta garatzen da arautegi eta gatazka sozial guztia. Bai? Hizkuntzaren bidez sortzen da gizartearen arautegia, mantentzen da eta gatazka ere bai. Beraz, hizkuntzaren funtzioa garrantzitsua da. Gero datoz, belaunaldi bat beranduago datoz soziolinguista eta antropologo feministak, ezta? Eta adibidez, Deborah Cameron, eskoziarra oso ezaguna dugu, eta berak esaten du beste plano batera hizkuntza ideologia hitz egiten digu, eta bere esaldi bat esaten du hizkuntzaren gainean, hizkuntzari buruz egiten ditugun diskursoak, hizkuntzaren izaerari buruzko irudikapen batzuk sortzen ditu. Hizkuntza horrelakoa da, horrela izan behar du, halako zuzentasuna, halako arabak ditu, hola berezitu behar da, neska izenak, mutil izenak, hor dagoen guzti horrekin, eta horrek genero auziaren gaineko paradigma oso bat ematen digu, bai? Cameronek esaten duena. Alegia, hizkuntzaz esaten duguna, gizarteaz ere badiogu. Edo hizkuntzarekin esaten duguna, gizarteaz ere badiogu. Jendeaz ari gara, ezta? Beste soziolinguista interesgarri bat, eta hizkuntza eta generoa asko ikertu duena, Penelope Etker da, eta berak argiago esaten du, ez? Esaten du, hizkuntzaren erabileran eragin determinatzailea du ordena heterosexualak. Bai? Hizkuntzaren erabileran ordena heterosexuala, gure gizartea egituratzen duen ordena hori, determinatzailea da. Bai? Zergatik bere ustez, bere iritzi, bere ikerketen arabera, eta halaxe da, gizonezkoak eta emakumezkoak azpitalde soziolinguistiko ezberdinetan ezten dira. Azpitalde soziolinguistiko, gizonak eta emakumeak. Zer esan nahi du horrek? Hitz egiteko modu ezberdinak erakusten zaizkiela emakume eta gizonei, eta erabilera modua ere desberdina dela gizonena eta emakumena. Esaten dugunean ezi hizkuntza modu diferentez erabiltzeko, buruan izan guztia, guztia. Hitza, lexikoa, ahots-tonua, gorpuzkera, non hitz egin, autoritatea lehen aipatu ditugun guztiak. Mezua, kodifikazioa, komunikazio eza, eta hitz horiek sortzen duten gizarte egitura, lekuak, materialtasuna, praktika, funtzionamentua guztia. Hemen, behar bada, parentesi bat, irikiko nuke, agian norbaiti otu zaiolako dagoeneko galdera, hau ez? Azpitalde soziolinguistikoak esaten du, ez? Eta nolabait desberdin ezten gaituztela. Eta hizkuntza ezberdinetan zer gertatzen da? Edo egoera diglosikoko, egoera batean. Hizkuntza ezberdinez ezten gaituzte, zer esan nahi du hizkuntza ezberdinez eztea? Euskaraz eztea, gazteleraz eztea, frantsesez eztea, gauza bera ote da, edo bakoitzaren lekua, prestigioa, boterea, mezua. Gorpuzkera, ahotsa, hoiedanak ere, diferente ote dira, galdera bada. Hizkuntzekiko atxikimendua diferentea ote da, euskeraz ezi, gazteleraz ezi, edo frantsesez ezi, ezi dudanean erabili ere esango nuke. Diferentea ote da, galdera simplea. Euskaraz egiten dugunean gure ahots, gorpuzkera, lekua, autoritatea, boterea, desberdina ote da, espainolez egiten dugunarekin alderatuta, dugunean alderatuta, edo frantsesarekin, galdera interesgarria dira, ezta? Azpitalde soziolinguistiko horiek aplikaditzakegu hizkuntza hegemoniko eta hizkuntza minorizatuen eremura,
zantzuak daude pentsatzeko baietz, hortik ere zerbait badagoela. Azken autore bat aipatuko dizuet, D.L. Spencer, hau ere aintzindari xamarra izan zena, eta berak esaten du desberdin hitz egite hori, heziketa hori, sexu genero sisteman eta botere harremanen sarean kokatu behar dela. Orain arte esan duguna, baina bueno, argiago esan da, eta harreman sare hori hizkuntzaren bidez egiten dela. Alegia, hizkuntza disiplina tresna gisa. Bueno, disiplina diogunean, ez da zigorrutxa baizik eta hizkuntza sozializazio tresna nagusi gisa, generoan sozializatu gaitezen. Genero arauak geure egin ditzagun, ezta? Eta aldi berean, genero sistema sozializazio paradigma bada, gizartean, geure tokia, izendatzen diguten, esaten diguten toki horretan jardun dezagun, ezta? Idurre jarriko duzu. Bueno, eta azken aipamena, ikusiko duzu hor idatzia, hizkuntzak gu erabiltzen gaitu, hizkuntza guk erabiltzen dugun bezain beste. Bueno, hau ekarri dut Robin Lacoffen aipamena, hain zuzen liburu hori, hor ikusten duzuen hori, Language and Women's Place liburu hori, 1973an argitaratua, konsideratzen delako nolabait hizkuntza eta genero ikasketetan lan fundatzailea edo esango genuke, ezta? Eta Robin Lacoffek gehitzen dio esaldi horri beste bat, eta honekin bukatuko ditut pixka bat aipamenak autoreenak, eta esaten du gizon eta emakumeen posizioen gaineko, posizioen edo norberaren lekuaren gaineko desberdintasun soziala, desberdintasun linguistikoan islatzen da. Beste modu bat, orain artean esan dugun guzti hori esateko. Esango dizuet, mundu baian, soziolinguistika feministak dagoeneko 50-60 urte badaramatza hau dena ikertzen. Nik ezagutzen dudan arte, asko mundu anglosaxoian, esan nahi dute Inglaterrako akademian, estatu batuetan zer esanik ez, Europa mailan, eta gerora badira, beranduago sortu diran beste batzuk, estatu batuetan badago aldaera bat adibidez ikasketa txikanoekin lotua, alegia estatu batuetan bizi den espainoldunen hizkuntza genero harremanak ikertu dituztenak, eta baita ere Erta eta Hego Ameriketan, igual mugimendu hizkuntza minorizatu indigenen inguruan ere, generoarekin eta beste aldaera batzuekin, genero ez da aldaera bakarra, hau ere parentesi bezala esaten dut, ez da bakarra, baina kasu honetan horrekin ari gara, horren gainean ikertzen ere badabiltza. Mundu mailan, esango deu, mundu mailan edo gure mendebalde honetan, zuri honetan, nahi baduzue, 50ko hamarkadan, 70ko hamarkadan abiatzen den ikerketa honetan, Euskal Herrian, orduan hasten gara pixka bat soziolinguistika modernoaren edo soziolinguistika aplikatuaren edo badatuak biltzen, erabilera, ezagutza, eta orduan generoaren elementua momentu hartan eta hamarkada batzuk behar izan dira gerora kontutan hartzeko elementu benetan garrantzitsua eta determinantea dela ohartzeko. Beraz, ez da gehiegi ikertu honen inguruan, baina zertxo bait eginda, ez da? Eta Jon Emiren Hernandezek eta Jaime Altunak hainbat ikerketa egin dituzte, eta aipatzekoak dira, eta horiek ere irakurtzekoak eta segitzekoak. Eta nolabait gurea, lehen esan dudan bezala, gureak beste partikularitate oso interesgarri eta aberats bat ematen dio, eta da bi hizkuntzen edo 3, baina 2-ren arteko egoera diglosikoak zer suposatzen duen hizkuntzaren ezagutzan eta hautuan generoari dagokionean. Hori da galdera. Eta hor dagoeneko erantzun batzuk errealitateak eman dizkigu, ezta? Aipatuko dut baita ere, Kiki Amonarrizek 85ean aipatu zuela euskararen erabileraren feminizazioa, hamarkada bat lehenago Kataluniatik, Valentziatik, hobeto esan, Arafil soziolinguistak ere horrelako fenomeno bat ikusi zuelako katalanaren erabileran, ezta? Erabilera feminizatu hori. Baina, hori abiapuntu bat izan bazen erean, irakurketa, genero irakurketa oraindik oso hastapenetako zerbait zen. Gerora etorri da, ezta?
Pare bat tesi botako ditut eta pasako gara beste gai batera. Pixka bat labur biltzeko orain arte esan duguna. Sexu-genero sistemaren izaera binarioa da erabat, bai? Emakume gizon, eta gainaz, emakume gizon dikotomikoki barnera arazten dizkigute. Gauza diferentea die, bata bestearen kontrakoa die, bat txuria da, beltza da, bada kultura, bestea sentimentua, bat da plaza, bestea da etxea, bat da boterea, bestea da sumisioa, bai? Bat da politika, bestea da zaintza, ez? Beti dikotomikoa, ez nahastu, ere zituak dira. Orduan, sexu-genero sistemaren izaera binario eta dikotomikoak eta menperatzeko eta gauzatzeko modua, hau da, naturalizazioaren bitartez, hau gaur ez dugu asko esplikatuko, baina gogoan hartzeko hitz bada, naturalizazioa eta esentzialismoa, hizkuntza hegemoniko minorizatuen arteko harreman asimetriko berdintsuan jokatzen da. Berdin menperatzen da hizkuntza minorizatua, berdin menperatzen da emakumea, naturalizazioaren bitartez. Hau ikasketa feministetan asko ikertu den gauza bada. Berdin, metodo berdinarekin, ezaugarri berarekin eta nolabait munduan kokatzeko leku berarekin. Emakumea barin bada goxoa, etxea, zaintzara emana, ez politikara emana, ez gatazkara, ez lehiakorra, euskeraren gainean ere horixe bere esaten dugu. Etxekoa da, goxoa da, ederra da, umei egiteko da, bigarren mailakoa da, ez da borrokara eraman behar, ez da lehiara eraman behar, ez da politikoa, ez da auzi politikoa, modu berez, berberez menperatzen dira. Esaten dugunean, emakumea eta euskalduna modu berean naturalizatzen direla, esaten ari gara, hiztunok eta emakumeok, pertsonok, batzutan ez dadin oso abstraktu edatu gugeu, Eta bigarren hipotesi bat edo tesi bat nahi dena, euskara gizarteak inposatzen dituen bi generoen arteko tentsioaren erdigunean dago. Eta hau importantea da. Genero sistemak garai eta gune zehatz batzuetan euskara eta emakumeen arteko lotura ezarri du. Eta modu simbolikoan zein praktikoan euskararen feminizazioa gertatu da. Hau esan bezala, Amon Arrizek, baina gerora Jone Miren Hernandez eta Jaime Altunak ere ikertu dute. Hau da, hizkuntzen sozializazioak eta genero sozializazioak bat egiten duten tokia da euskara. Beste hizkuntzekiko harremanean eta sexu-genero sistemaren arauen barruan funtzionatzen dutena. Eta horiek erreproduzituz, baina baita ere eraldatuz eta inpugnatuz ere egiten dezake edo egiten du bere bidea. Orain idurrekin du, beste... Ez dituzte mikrofonoak. Egun hon denoi eta Loreak lehen egin dezala, eskerrik asko lehendabizi, hau posible egin duzuen eta egiten ari garen guztioi. Loreak kokatu du pixka bat hizkuntza eta hizkuntza autu eta praktiken eta sexu-genero sistemaren arteko harremana nola ikertu den, nola gogoetatu den mundu zabalean. Eta pixka bat nire ahalegina izango da orain gurera ekartzea hau guztia. Hau da, Euskal Herrian hizkuntza eta hizkuntza autuen eta sexu-genero sistemaren arteko harreman honetaz dakiguna edo aletzen saiatuko naiz. Loreak egin du aipamen bat eta azpimarratuko dute hori nolabait oraindik orain gurean ez dela gehiegi ikertu eta landutako gai bat. Pixkat hor abiaburua, baina badauzkagu hala eta guztiz zantzu batzuk ere, harreman horrenak, ez? Harreman horri buruz
zerbait esaten digutenak. Gaur egungo Euskal Herrian hizkuntza hautu eta praktikak eta sexu genero sistema nondik nora lotzen diren eta nondik nora elkarrera egiten duten eta nola txirikordatzen diren. Lehendabizi, alde horretatik datuei eman nahi nieke begiradatxo bat. Bai? Eta lehendabizi, datuei dagokiela euskararen erabilerari dagokiola. Horretarako bi iturri erabiliko ditut. Batetik klusterrak egindako kale neurketen inguruko txostenak eta bereziki Loreak aipatu berri dituen Jaime Altunak eta Jone Miren Hernandezek horren gainean egindako irakurketa. Bai? Orduan, hortik ondoriozta dezakegun gauzetako bata, emakumeek gehiago egiten dutela euskaraz gizonezkoek baino adintarte guztietan, adindunetan izan ezik. Hau da, nolabait, emakumeek belaunaldi berrietan euskara gehiago erabiltzera jo dutela gizonezkoek baino. Pixka bat datuak aletze aldera eta progresio edo nola izan den ikuste aldera, lehendabiziko aldiz sexuaren aldagaia kale neurketa inkestetan sartu zen unea 1997 izan zen. Orduan neurtu zen lehendabiziko aldiz. Eta une hartan, 1997ko neurketa hartan, alde txikiz bazen ere, gizonezkoek gehiago erabiltzen zuten emakumezkoek baino. Hala ere, bat zegoen inkesta hartan eta baieztapen honetan, nabardura bat agian interesgarria dena kontutan hartzeko. Izan ere, Bizkai, Nafarroa eta Ipar Euskal Herrian ziren gizonek euskara gehiago erabiltzen zuten eremuak. Aldiz, Araba eta Gipuzkoan emakumeek gehiago erabiltzen zuten. Hipotesitxo bat botako du, naiz eta gero hurrengo atal batean Loreak gehiago zehaztuko dituen eta sakonduko dituen datu hauetatik atera daitezkeen ondorio batzuk, baina lehendabiziko honetatik sortzen zaigun galdera da, ia ondoriozta ote daitekeen Bizkaia, Nafarroa eta Ipar Euskal Herrian euskarak indartsu iraunduen lekuetan nagusitze ote diren gizonak eta aldiz Araban eta Gipuzkoan normalizazio politiken ondorioz euskarak bere egin dituen gune berrietan nagusitze ote diren emakumezkoak eta aldaketa gaitasunarekin lotzen ote diren emakumezkoak. Hipotesi bada, beste hainbat ez dela, gai honetan asko dagoelako ikertzeko eta ikusteko. Hala ere, datuetara itzuliz eta datuekin segituz. 2001an jada, hau da, hurrengo kale neurketa handia, nolabait esatearren, ikusi zen emakumeek gehiago erabiltzen zutela Euskal Herri osoan. Joera aldaketa bat gertatu zen, alde batetik pasatu zen lehendabiziko hartan gizonezkoek oroar gehiago erabiltzetik emakumeek gehiago erabiltzera, eta gainera oraingoan lurralde guztietan gertatzen da emakumeek gehiago erabiltzea. Ordutik 3 neurketa egin dira. Eta aldea handia ez bada ere, badirudi joera hori finkatu eta orokortu egin dela. Hau da, emakumezkoen euskararen erabilera gizonezkoena baino handiagoa da lurralde guztietan, herri gehienetan eta nagusietan izan ezik adin tarte guztietan. Eta hau, aipu hau, Altuna eta Hernandezen artikulutik hartzen dut zuzenki. Gainera, badago beste datu bat edo interesgarria dena ulertzeko hizkuntza eta generoa nola uztartzen diren edo nola txirikordatzen diren edo nola eragiten duten elkar. Eta da adintartearen
arabera, hau da, segun eta ze adintartetako jendeak hiztunak diren kale neurketa hoietan neurtutakoak, zenbat eta gazteago, orduan eta handiagoa dela erabileraren aldea, nesken alde. Adibidez, haur eta gazteen artean ia 5 punturen bueltakoa da erabileran dagoen aldea eta nesken alde da. Hau da, neskek ia 5 puntu gehiagoz erabiltzen dute mutikotxo eta mutil gazteek baino. Beste aipu bat Altuna eta Hernandezen artikulutik uste dudalako baduela garrantzia. Gipuzkoako 2 eta 14 urteko nesken artean 44,7 euskeraz egiten du adinkideen artean. Mutikoen artean ordea 26,3 egiten du. Hau da, 8 puntukoa da aldea. Segitzen dute, lurralde horretan gaztenen artean aldea oraindik handiagoa da. Nesken 29,9 eta mutilen 20,30. 9 puntuko aldea. Eta Ipar Euskal Herrikoa ere garrantzitsua. Ipar Euskal Herriko aurren datuetan ere diferentzia nabarmena da. Nesken 12,3 eta mutilen 4,9 erabiltzen dute adinkideen arteko solasetan. Beraz, hor sortzen den galdera da nola sozializatzen dira neskak, nola sozializatzen dira mutilak, eta sozializazio ibilbide horiek nolako harremana duten hizkuntz autu eta praktikekin. Bueno, hori datuei dagokiola. Erabilera datuei dagokiola. Badago beste datu multzo bat, baina nolabait aktivismo edo engaiamenduarekin lotuko genukeena. Eta hor bada berria eta nabarmena, eta agian orain laster berritu beharko duguna, eta ikusiko duguna benetan joera den edo zer gertatu den, ez? Baina duela 2 urteko Euskara aldian, 2018an, lehendabiziko hartan, parte hartu zutenen 62,2 emakumezkoak izan ziren. Hau da, ia 2 herenetik gertu. Honek sortzen digun gogoeta da, besteak beste, Euskaraldiak funtsean gizarte jardueretan parte hartzea esan nahi duela. Eta hizkuntza engaiamendu jakin batez gain, konpromiso kolektibo baten parte hartzea eta aldaketarako prest egotea. Eta horrek gaur egun emakume izatearekin, feminitatea ulertzeko moduarekin, gure jendarteko rol banaketarekin zer ikusi ote duen. Eta badago beste datu bat, aktivismo eta engaiamendu honekin lotutakoa, eta da Araba, Bizkai eta Gipuzkoako euskaltegietako ikasleen ia 70% emakumezkoa dela. 2018ko inkesta soziolinguistikoaren arabera. Hemen sortzen zaizkigun galderak, non eta zertarako eskatzen den euskara, alde batetik, baina baita ere nor dagoen ahalegina egiteko prest. Era berean, euskaltegietako irakasleen gehiengoa eta irakaskuntzan oroar eta euskararen transmisioan erabiltzanak emakumezkoak dira. Hau da, emakumezkoak dira, umei behin eta berriro euskaraz egin behar dutela esateko ardura hartzen dutenak, edo euskararen sustapen egitasmo zehatz eta gorpuztuak abian jartzen dituztenak. Honekin pixka bat datuen atala alde batera utziko nuke eta beste hildo bati heldu nahiko nioke. Lehendabiziko atal loreak abiatu duen mundu mailako panorama horri berriro erreferentzia eginez, esan dugu Euskal Herrian orain arte ez dela behar besteko sakontasunez eta zabaleraz ikertu eta gogoetatu hizkuntza eta sexu-genero sistemaren arteko harremana. Baina horrek ez du esan nahi harreman horren gaineko pentsamenturik eta diskurtsorik egon ez denik.
egonda jakina, eta baita, eta ez bakarrik gainera eguneroko praktiketatik isurtzen diren zentzu eta emate eta diskurtsoetan bakarrik kokatuta. Baizik hortik goragoko pentsamendua eta diskurtsoa ere egonda aldian aldiko pentsalari eta adituek formulaturikoa. Xehetasunetan sartzeak luze joko luke, baina zertzela batzuk eman nahiko nituzke. Minututxo bat. Bueno, esan dezakegu nolabait euskararen biziberritze eta normalizazioarekin zerikusia edo lotuta egon den pentsamentuak historikoki, historia zabal batean ari naiz, agian 19. mende bukaeran abiatutako berpizkundetik gaur egunerainokoan, eta oso eskematikoki laburbilduz, emakumearen gainean edo genero ikuspegitik bi zera, bi rol edo, nagusitu direla. Batetik, euskararen ama zaindariaren hildoa. Artez edo moldez, rol hori esleitu izan zaio emakumeari historikoki euskararen biziberritze eta normalizazioaren aldeko pentsamentuan. Garaian garaiko, nabardura eta moldaketarekin. Jakina ez dauka zerikusirik, gaur egun hortaz egiten den irudikapenak, 20. mende hasieran Eusko Abertzale Batzako emakumei asignatu zitzaien izatearekin, ez? Baina badago kontinuum bat, ikastoletako andereinoek hartuko zuten, ez? Agian nolabait lekuko hori 60-70 badago kontinuum bat ama zaindariaren rola ematen diona, ez? Emakumezkoari. Eta baita ere, badago diskurtso horren ifrentzu moduko bat, eta da emakume egitea euskararen galeraren arduradun. Euskararen galeraren arduradun txolina, edo litzateke, ez? Nolabait etxekalte txolin bat. Oso hiritartze prozesuari lotuta, ez? Nola diskurtsoan oso presente egon den, ze erraz uzten dioten emakumeek euskaraz egiteari, ze nola ukatzen duten euskara, modagatik edo, ez? Nolabait txoriburukeri edo txolinkeriari lotutako iruditeria batekin. Hau da, nolabait, gure pentsamentuaren diskurtsoan badago sexu genero sesgo bat, nolabait esate arren, emakumeari oso leku zehatza ematen diona, emakume izateari, eta gainera jendarte bizitzako gainerako alderdietan bezala, emakume on, emakume txar dikotomian harrapatzen duena, ezta? Edo alde batetik ama transmisore zoragarri hori, edo bestetik etxekalte den emakume txolin hori. Horregatik oso importantea da eta oso azpimarratzekoa pentsamendu feministak honetan ere egin duen ekarpenak, eta bereziki Euskal Herrian sortu landu eta garatutako pentsamendu feministak. Eta bereziki daukat gogoan Teresa del Valleren Mujer Vasca Imagen y Realidad obra horretatik abiatu den hildo guztia, ez? Zergatik da hain garrantzitsua pentsamentu hildo hau? Hain zuzen ere aurreko diskurtsoaren azpien zume hutsala oso agerian uzten duelako, ez? Alde batetik, ama transmisore horren berezkotasuna hankaz gora jartzen duelako eta argi uzten duelako rol sozial bat dela, eta bestetik ongi azaltzen duelako 50-60ko hiritartze prozesuetan emakumeek gaztelerera edo frantsesera jotzea, hau da, prestigioa duen hizkuntzara maizago jotzeak, zerikusi zuzena duela emakume izateak jendarte horretan duen desprestigioarekin eta botere ezarekin. Hau da, konpentsazio ariketa bat
dela eta nolabait mundura baliabide minimoz ateratzeko tresna bat hartzea. Orain bai, orain entzuten hau zu, ezta? Vale. Bueno, segi ezagun aurrera, ezta? Oraingo honetan beste ariketa bat edo proposatzen dut, ezta? Lehen esara zarrarekin egin dugu, esan ez hori edozein jardunekin eta gure bizitzako gaur eguneko edozein adierazpide eta praktikarekin egin dezakegula. Eta egia da Idurrek esan duen bezala, Euskal Herrian hizkuntzaren autua erabilera, hizkuntzen autu erabilerak generotik ikertzen berriki hasi dela, esan dudala, baina egia da generoa ikerketetan edo genero sesgoa edo nahi bada begirada ez berdintzaile bat generoari dagokionean aspalditik eman izan dela, ezta? Bueno, besteak beste badano garelako gure gizartearen edo jendartearen seme-alabak, ezta? Baina egon da, noski. Gerora etorri da begirada feminista nahi baduzue, edo genero berdintasunaren tokian kokatzen den begirada bat, ikerketa bat, eta horrek beste realitate batzuk agerrarazi ditu, edo beste ulermen modu bat, eta segurazki geure arteko harremanak ulertzeko leku egokiago bat. Bueno, nik hemen bi tesi, hipotesi, bi planteatuko ditut, ezta? Bueno, esan dugu lehen, nik bukatu du nire hitzartzea esaten, gizarteak inposatzen dituen bi genero arteko tensio horren erdian dagoela euskara, ezta? Eta hizkuntzen sozializazioan, bai? Nola sozializatzen garan hizkuntzen inguruan, ze balioekin, ze mezurekin, da ze atxikimendurekin, eta genero sozializazioan nola egiten dugun hori, bi mundu horiek bat egiten dutela, eta geurean toki hori euskara badela. Agian, gaztelera eta frantsesera ikertu litezke, eta ez lirateke aparte egongo, baina euskara bada, nolabait bi horiek, bi sozializazio horiek gurutzatzen diren tokia, Idurrek datuekin erakutsi duen bezala. Eta toki hori bada toki tensionatu bat, ezta? Horregatik, toki tensionatu horretatik, ariketa hau guretzako interesgarria da. Jarriko duzu PPT-aren zea, bai? Eta saiatuko gara bi hipotesi arrazoitzen bi errealitate nolabait azaltzeko. Bat da, zaintzaren ideologia deitu izan dioguna guk, hau da, euskara feminizaziotik eraikitzen denean, eta bigarren alizateke natualtasuna, bai? Kurtsibaz jarrita, ideologia, euskara maskulinitatetik eraikitzen denean. Biak gertatzen dira. Ez du esan nahi, bi hauek gertatzen direnik une oro leku guztietan eta nagusiki. Lehenengoa segurazki bai, gehiago, bigarrena egoera soziolinguistikoak, eta egoera soziolinguistikoez gainera egoera, beste baldintzapen batzuek ere eragiten dute horretan. Zaintzaren ideologia, euskara feminizaziotik eraikitzen denean. Kontestu historiko txiki bat. Demagun, azken 1950 urtean, euskararen, Idurre pasain da, diapoa, euskararen defentsan eta euskararen galeraren aurrean euskaltzaleek edo hartzen dituzten jarrera eta praktiketan geroztik ona diskurso asko egon direla. Eta diferenteak. Eta hor bat nabarmenduko dut, aipamen hutsez esatea, eta segurazki guri gaur egun baliagarri zaigulako, eta hori da 50. hamarkadan, euskararen diskurtsoan halako etena handi bat sortzen da,
ordura arte esango dugu mundu abertzaleak Sabino Aranaren bueltan eta nor da euskalduna, zer da euskalduntasuna arrazarekin eta lotzen duena, garaiko munduko edo mendebaldeko paradigmei jarraituz. Ez ezer anomalo gisa, baizik eta hori zelako orduko nolabait identifikazio, identitate eraikuntzan zegoen paradigma, eta horre euskararena kokatzen du, eta 50. hamarkadan gertatzen da euskaltzale gazte eta berriek, bat aipatzearren da nabarmendu duzana, txillardegi bat nola arrazak entzen duten, eta euskara jartzen duten erdian. Eta horrek implikazio ideologiko eta praktiko eta politiko asko ditu. Besteak beste, euskalduna ez dela jaiotzen, baizik egin egiten dela. Bueno, bau, Simon de Beauvoirren esaldi ezaguna hizkuntzara aplikatuta, ezta? Eta hor sortzen da, ikastolak, gau eskolak, eta nolabait, txillardegi bera bezala, euskaldun berriaren figura ezinbestekoa hizkuntzaren biziberritzea, ezta? Beraz, badago hor diskurso aldaketa bat, hori bereziki nabarmentzen dugu, behar bada gaur egun arte ekarri dugun edo ekarri gaituen diskursoa delako, euskarak egiten gaituela euskaldun, baina hala ere 150 urteko begirada honetan esan dezakegu badagoela ideia egoskor eta nagusi bat, eta gaur egun ere gu geuk, kasu honetan nitaz ari naiz edo gure belaunaldiak edo oraindik ere heltzen dioguna. Ez dakit gazteagoek heltze ote dioten edo ez, edo baleko ote zaien, hori ere ikusi egin beharko da. Eta hori da nolabait euskara zaindu, euskara babestu, euskara salbatu egin behar da. Bai? Eta horren, esango dugu, azpi ideia, euskara aula da, euskara txikia da, euskara desagertzear dago, nolabait galeraren eta heriotzaren diskurso hori, eta gu salbatzea tokatzen zaigu, ez hori da gure egitekoa. Diskurso guztietan, bai? 150 urte guztietan, eta gaur egun ere hori da indarrean dagoen diskursotako bat, ezta? Iruditzen zaigu. Horri deitu dioguk zaintzaren ideologia. Ze gertatzen da zaintzaren ideologia horrekin? Ideologia horrek neurri batean esaten du euskara ez da gatazkarako edo politikarako gauza, ez da borrokarako gauza, eta bestaldetik esaten digu horregatik euskara txikia eta babesgabe delako izan behar da erakargarria, bestea bereganatu behar du, izan behar da atsegina, izan behar da babeskorra, izan behar da nolabait erasatuko ez duena, izango da inposatuko ez dena, inposatu hitzau, euskarari zenbat atxikitzen zaion, eta badirudi hori dela, gertakikuen gauza okerrena, inori euskara inposatzea, eta hori da azkena, nolabait, gu geuri geure hizkuntza praktiketan ere nola kostatzen zaigun edo ze erraz sentiarazten digun eta geure burua sentiarazten dugun inposatzaile, ez da, hainbat zeatan, nola dagoen zabaldua hori, ez. Orduan, zaintzaren ideologia eta euskera, bai? Kurioski konturatuko gara ezaugarri horiek berak, nolabait, sexu genero sistema horrek emakumei esleitzen dizkigun berberak direla, bai? Gu gara goxoak, zaintzarako, lehen esan dugun, naturalizazio prozesu identikoan gertatzen dalako, ez? Eta da nolabait, halako paternalismo batez mendean edukitzeko edo txokoan, edo hasierako bazterrean edukitzeko modu bat, ez da? Orduan, zaintzaren ideologia horrek, azkenean galdera da, nor interpelatzen du, zaindu behar den zerbait, babestu behar den zerbait, ez da? Idurrek eman duen datu horretan, ez? Neskato eta neskagazte artean, ze aldea dagoen erabileran hizkuntza euskararen alde, mutil, gazte, hoien aldean, ez da? Alegia, nor interpelatzen du euskararen babestea, zaintzea. Neskak. Zergatik? Zaintza emakumeak interpelatzen gaituen joera kultural eta eraiki bat delako. Eta hori gure gizarteko eguneroko praktiketan ikusten dugu, baita ere egingo bagenu unibertsitateko matrikuletan, edo lanbideetan. Alegia, unibertsitate ikasketak demagun edo lan sistema erabat segregatua dugu neurri oso handi batean emakume eta gizonen artean. Leku mistoak seguraski gutxienekoak izango dira.
Beraz, zaintzaren, eta karo, emakumeak lan munduan eta ikasketetan, zaintzaren eremuan daude. Irakasle, erizain, zerbitzu publikoan, edo eta hirugarren sektorean, jendearekin harremanetan, irakasle, bueno, horrelako guztietan. Orduan, nolabait ideologia horrik, naiz eta zaintzaren ideologia, eta orain apunte bat egingo dut, azken urtetan feminismoak ekarri duen ideia zaintza erdigunean jartzea da, eta nolabait erabat aldarrikapen justua guztiontzat, eta gizarte eraldaketa bat eskatzen duena, nola antolatuko garen, zer dan zainduko duguna dirua edo jendea, azken finean simple esan da hori da, galdera, hori nolabait diskurso benetan interesgarria eta alde egiteko modukoa da, baina zaintzaren ideologiak oraindik ere keria gehiago ditu tasunak baino. Eta uste dugu horrek eragiten duela nolabait emakumeek euskararen defentsan eta zaintzan bere burua deituak edo hor egon behar dutela sentitzera. Eta alderantziz, gizonezkoek oro harre, eta umeek, mutilek, gazteek, nerabeek, nolabait zaintzarekin zerikusia duten guztia, beraien gandik erabat aparte dagoen mundu bada, ez die interpelatzen, ez dute hor kokatzen bere burua, beraien genero sozializazioa justu beste motorrekoa izan delako kalerako, gatazkarako, lehiarako, beste gauza batzuetarako. Orduan, adibidez, honekin zer esaten dugu, ideologia horren bitartez, euskaldun izateko modu feminizatu bat eraiki dugula. Eta euskararen atxikimendua eta euskararen konsiderazioa baita ere feminizaziotik egin dugula. Enaiz gehiago luzatuko, eta bigarren partera egingo du salto, duro jarriko duzu, favorez, lehenengoa, Eta bigarrena da, neurri batean kontrako dinamika bat. Naturaltasunaren ideologia deitu duguna, Eta hau da, euskara feminizaziotik eraikitzen da, eta maskulinitatetik inon eraikitzen alda. Gure tesia edo hipotesia da, fenomen hori gertatzen dela. Labur esplikatuko dut, baina badira datu diferenteak, beste momentu batean edo xego esplikatu liteke, baina badira datuak. Nolabaita hau indartzen dutenak. Hau non aplikatzen dugu? Guk hau aplikatzen dugu, adibidez, gure galdera litzateke zer gertatzen da arnasgune linguistiko kontsideratzen ditugun nekazalguneko eremu horietan, ezta? Hor badago ikerketa bat, 2013koan non, halako genero ikerketa bat egiten den Gipuzkoako 21 herritan, eta herri txiki, nekazalgiroko hizkuntzaren arnasgune diren horietan, eta generoaren begiradatik 3 ondorio oso kontutan hartzekoak ateratzen dira, ezta? Neskek, eta ondorioak haue dira, labur esan da, neskek eta maskulinitate normatibo hegemonikoan sartzen ez diran mutilak edo gizonak, bereziki, beraien etorkizuna herritik kanpo ikusten dute. Neskek ez dute herrian bizi nahi, eta maskulinitate hegemonikoan, ez gizon edo deituko litzaieken horiek, ere ez dute ikusten. Beraz, ez da, leku abegikor bat emakumentzat eta ez gizonentzat, ez da? Eta aldiz, maskulinitate normatiboan bere burua erabat ikusten duten horiek, bizitza osoa herrian egiteko prest eta gainaz horretara emanak daude, ez da? Eta herritar jator, euskaldun jatorra definizioek indarra handia dute, Eta horiek dira zuzen herrian bere lekua dutenak, eta nolabait, besteak, emakumeak eta ez gizon horiek baztertzera eramaten dituena. Hori datu bada, ez? Orduan hori gurutzatuko bagenu, hipotesi batean hizkuntzarekin zer gertatzen da hor, ezta? Nola eraikitzen da maskulinitate hori, eta maskulinitate horrek, normatibo horrek, zer harreman du euskararekin. Euskara, ia, parentesi artean, hegemoniko den arnasgune horiotan, ezta? Nola operatzen du horrek? Aurretik ere baditugu
ikerketa batzuk, hau nolabait azken urtetan gertatu izan den gauza badena, ez? Eta, bueno, hor badaude, txepetxek Nafarroko hainbat herritan eta egindako ikerketetan nola esaten duen nola euskararen erabilera, lehen Idurrek esan duenarekin lotutako ikerketa berean, euskararen erabilera, Nafarroako zonalde euskaldunean, esaten du gizonezkoek berekiko elkarren artean duten kohesio sentimentuak nolabait indartzen, bultzatzen, bermatzen eta aurrera eramaten duela. Gazteleraz irakurriko dizuet, agian hobeto ulertzen delako, esaten du la coherencia de la sociedad rural vascófona de Navarra se mantiene y perpetúa a través de la cohesión del sentido de grupo de sus varones. Hizkuntza eta gizonen arteko anaidia edo herrian nor izatearen gizon eredu baten zera horrek bermatzen duela hizkuntzaren zera hori. Horrekin lotuta lehen Idurrek esan duen hori eta nolabait emakumek hizkuntza aldaketa ekartzen zutela egoera hauetan eta hor, bueno, modaren eta txolinkeriarekin lotuz, berez botere ezaren arrazoi bat zenez generoak ala inposatuta. Orduan, badago beste kontzeptu interesgarri bat hona ekarri izan duguna, eta da nolabait bertsolaritza esan izan da, ezta? Bueno, hau beste luzatu daiteke baita ere, baina nolabait maskulinitatearen habitat bat bezala identifikatu zuen guain dela ja urte desente Carmen Larrañagak egin zuen ikerketan, da erora horrek bide luze egin du bertsolaritzan, eta asko ikurtu da generoaren inguruan, Uxo Alberdiberak, eta horre hitz egiten ariaren honen guztiaren, geruza eta adar benetan interesgarri bat dagoeneko abiatua dago, ezta? Orduan, galdera da, bertsolaritza edo zonalde euskaldunetan habitat maskulino hoietan, euskera ere hoietan habitat maskulino bat ote da? Bueno, gure hipotesia da edo tesia da pentsatzea euskalduntasun hori maskulinitatearen balioetan eraikitzen dela. Nolabait, sinpleago esan da, zer dago euskaldun jator, natual, herriko seme horren atzean? Zer dago, ze eraikuntza dago, eta hizkuntzak ze garrantzia du. Kasu horretan bentzat, euskararen bitartez eta euskara ezaugarri nagusi duela eta maskulinitate horren parte euskaldun izatea izaki hor lotura dago. Horregatik esaten dugu nolabait maskulinitate hori euskaratik eraikitzen dela. Eta euskararen, euskalduntasunaren zentzuaren maskulinitateak ematen diola. Gehiago esplikatu liteke, baina hortxe utziko dut. Pare bat ondorio, Idurre pasako diazu hurrengo zera, bi ariketa hauek zertarako. Bi ariketa hauek da ikusteko hizkuntza ideologiak, ere zentzu zabal guztian ideologia, lehen hasieran aipatu ditugun azpigeruza eta kategoria eta ezaugarri guzti horiekin, nolabait operatzen dutela bai generoan eta bai hizkuntzan elkar lotuz, elkar elikatzen diela, ez direla banandu ezinak. Bigarren ohartxo bat esango dut honekin, egin dugun jokaera hau zaintzaren ideologiari dagokiona eta naturaltasunaren ideologia edo maskulinitatetik eraikitzea, honek ez du kentzen euskalduntasuna beste leku batzuetan eta beste egoera soziolinguistiko, ekonomiko, politiko batzuetan beste modu batez ez danik eraikitzen, eta ez da ere beste hizkuntza batzuetan ere maskulinitatetik ez ote diren eraikitzen. Esan nahi dut, ez da nolabait, nola esango nuke, demonizatzeko zera bat, baizik eta oso kontutan hartzeko, adibidez, arnasgunetan zer gertatzen den. Eta sarritan eredutzat jartzen dugulako. Eredugarritasunaren paradigma delako hor eraikitzen den euskalduntasun hori. Eta behar bada, interesgarria da eta osasungarria da guztientzat horri begirada kritiko bat botatzea eta aztertzea, hor sortzen den korapilo hori askatu dezagun eta guztientzako bizigarriagoa eta justuago izango den gizarte bat lortzeko, ezta? Azken ideia hauxe da, hizkuntza praktikak eta genero praktikak elkarrekin despatriarkalizatzeko beharra eta aukera. Hauxe da ariketa hori, ez? Nola despatriarkalizatuko dugu
hizkuntza praktika. Kasu honetan, bi adibide hauekin. Horritz importantea da elkarrekin operatzen dutelako, beraz elkarrekin askatu behar dira, ez? Eta despatriarkalizatze hori, bueno, nik uste dut, gure gaur egungo gizartean, bai genero berdintasun politiketan, eta bai feminismoaren pentsamendu praktika eta aldarrietan, hori dela azken helburua, ez? Despatriarkalizatzea. Despatriarkalizatzea gure eguneroko bizitzako eta gure gizarteko hainbat eremu, hasi ekonomia, hasi lan mundua, eta beste hezkuntza, legedia, guztiak, ezta? Aisia, festak, dantzak, alardeak eta guztiak, ez? Horretan ari gara despatriarkalizazio horretan. Eta prozesu horretan uste dut hizkuntza eta genero praktiken lotura hori ere, nolabait marko horretan lan bat egiteko beharra dugula eta gainez aukera eder badela. Listo, ya está. Bueno, entzuten da, ezta? Bueno, bukatzeko azken ataltxo bat, ea labur xamar egiten dugun. Bueno, orain arteko azalpen hauek guztiak, edo gogoeta hauek guztiak, ez dira airean egindako gogoetak edo ekarritako ideiak edo esandako hitzak. Baizik eta nolabait hauen zuztarrean badago alde batetik sexu-genero sistema inklusiboago bat, berdinago bat, justuago bat egitearen aldeko tradizio oso bat, feminismoak bere baitan biltzen duena, eta badago baita ere hizkuntz gatazkan nolabait baita ere berdintasun, ugaritasun eta justiziaren alde egiten duen beste hildo bat. Gure kasuan euskararen biziberritze eta normalizazioari lotuta eta euskalgintzak gorpuzten duena, ez? Orduan, hizkuntza eta generoaren arteko harreman honek badauzka bi gorputz sendo nolabait lurrarazten dituztenak, ez? Pentsamendu, praktika eta esperientzia hauek guztiak. Eta azken atale honetan jorratuko duguna da ia bi gorputz horiek elkarren artean nolako harremana daukaten, izan dezaketen elkar eragiteko, elkar ulertzeko eta elkarri emateko, ezta? Orduan, batetik, lehendabiziko ideia. Zapalkuntzak edo orain arte deskribatu dugun honek guztiak, badauka ondorio bat, eta da, gaur eta hemen oraindik ere emakume izateak edo euskaldun izateak eta euskaldun diogunean euskaraz bizitzeko hautua egin dugunoz ari gara, zailtasun erantziak ekartzen dizkigu gure eguneroko bizitzan. Askotan gure herritar jarduera eta hiritar izaera bigarren mailan laga arazteraino, ezta? Eta leno Loreak aipatu du, naturalizazioa bezalako mekanismoek operatzen dutela bietan, eta zapalkuntza edo baztertze mekanismo horiek berdintsuak diratekeela. Beraz, zapalkuntza mekanismoak berdintsuak baldin badira, hortik ateratzeko mekanismoak ere berdintsuak dirateke. Hori batetik, bigarrenik eta honekin oso lotuta. Uste dugu, euskararen biziberritzea ezin dela ulertu gainerako baldintzapen sozialak aintzat hartu gabe. Ezin da ulertu euskararen biziberritzea gainerako baldintzapen sozialen eraginik gabe. Ezin da ulertu
sexu-genero sistemak nola operatzen duen eragin hori kontuan izan gabe, ezin da ulertu klase eta baliabide materialen irizbideak nola eragiten duen kontuan izan gabe, ez da posible biziberritze hori gauzatzea eta ulertzea, migrazioak nola eragiten duen aintzat kontuan izan gabe, besteak beste, ezta? Eta era berean, uste dugu, eraldaketa feminista ezin dela ulertu gainerako baldintzapen sozialak aintzat hartu gabe. Hoien artean, hizkuntz auzia edo hizkuntz gatazkarena daukagula. Orduan, bi gorputz horiek nola jarri ez, elkarrekin dantzan nolabait, edo zer eman diezaioke nork eta nori. Laburbilduz eta gainera hau bai dela gure ustez guk puntua jarri, baina gorputz horiek eta gorputz horietako gorputz askotariko horiek pentsatu eta egin beharrekoa, ezta? Txinpixka bat, aurkezpenarekin arazotxo bat dut. Bueno, listo, ontara iritsi nahi nuen. Bueno, orduan, galdera horren aurrean, nork nori zer eman eta nork nori zer hartu, ezta? Uste dugu badagoela korronte bat, feminismotik euskalgintzara, euskalgintza jaso dezakeena. Bai praktiketan eta bai diskurtsiboki. Uste dugu feminismoak azken urteetan izan duen zabalkundearen eta nolabait azken urteetan ikusi dugun onarpen sozial eta loratze horren oinarrian badagoela lorpen bat eta da nolabait urtetan auzi partikular gisa ulertutako hori, hau da, unibertsala edo gizona, patroia ez den hortaz aparteko bestea den emakumeen kontutzat hartutako hori unibertsal egitea lortu duela. Nolabait, diskurtsiboki bederen, gero honi xetasun asko dakizkioke, baina nolabait ulertarazi duela jendarte guztiari dagokion auzi bat dela. Partikularra nolabait unibertsal egin duena. Eta hori beste hitz batzuetan esan da auzi identitarioa zena, hau da, emakume izateari, izate zehatz horri lotutako auzi bat, justizia sozialeko auzi bihurtu duela. Eta hemen pixka bat identitatearen kontu horrekin azpimarratxo bat, azken batean, hizkuntzak identitatearekin, eta batez ere identitatearekin baino norbere buruaren izate eta erabakimenarekin duen harremanaz. Hizkuntza ez da komunikazio tresna bat bakarrik, baizik eta norbere burua egiteko tresna importantenetako bat, ardatzetako bat, zurkaizten gaituen zerbait da. Norbanako gisa, pertsona gisa, zurkaizten gaituen elementu importantenetakoa da. Norberaren gaineko erabakimenarekin eta burujabetzarekin lotuta dagoena. Adibide bat jartzearren uste dugulako paralelismoak balio duela. Gaur egun nolabait diskurtso eraldatzaile inklusibo eta jendarte inklusibo baten alde dabilen inork ez du zalantzan jarriko pertsonen oinarrizko eskubidea dela beren sexu identitatearen gaineko erabakimena eta burujabetza edukitzea. Hor ere identitate batetaz ari gara, identitatea eraikitzen duen elementu importante batetaz, uste dugu hizkuntzak ere hor baduela identitate eraikuntza horretan, horrek besteko rola. Eta, azken batean honek guztiak
posibilitatzen duena da, bide horrek, partikularretik unibertsalera, identitatetik justizia sozialera, sexu genero sistema planteatzen den berdintzea edo eskubide lorpenak demokratizazioaren arlokoak direla, demokraziaren arlokoak. Jokoan dagoena ez dela batzuen eskubidea, baizik eta jendarte baten demokratizazioa bera, izaera demokratikoa bera. Uste dugu diskurtsiboki euskalgintzak baduela hortik zer jasotzeko. Eta honekin azken zehaztasun bat, feminismoak erabili duen mekanismoetako bat bide horretan guztian interpelazioa da. Hau da, besteari esatea, zuk zara ez didazuna uzten ni naizen hau izaten. Eta interpelazio hori eraman du ez bakarrik etxera, baizik eta etxeko zokoenetara nolabait esatearren, ez? Esateraino ni garbitzen dut etxeko komuna, zuk garbitzen ez duzulako. Baina interpelazio ustez intimo horiek auzi demokratiko eta unibertsal bihurtu ditu. Ziur aski, euskararen ikuspegitik eta euskal hiztunen ikuspegitik ere egin behar dira interpelazio horiek. Oso ondo pentsatuta eta uste dut eta uste dugu hor dagoela erronka handietako bat. Interpelazio horiek noiz, non eta nola egin, ez? Lanketarako bide handi bat. Eta ja, bukatzeko, azken gogoetatxoa edo izango litzateke feminismoak euskalgintzari zer eman baduen bezala, euskalgintzak ere baduela feminismoari zer eman, ezta? Eta hor uste dugu importantea dela euskalgintzak herri ekimena aktibatzeko urteetan erakutsi duen jakituria eta praktika, ezta? Feminismoak baduela hortik zer edan. Eta gainera bereziki azpimarratuko genuke euskalgintzak pentsamentu eta praktika hegemonikoetatik aparteko egiteko, bizitzeko moldeak zein erakundeak sortzeko izan duen gaitasuna. Horretan badu tradizio luze bat, ezta? Bide hegemoniko horretatik aparteko esperientziak gauzatzekoa, gorpuztekoa eta iraunaraztekoa. Ikastolak horren adibide lirateke eta horren aritik sortutako euskarazko hezkuntza sistema guztia, zeina ez da inoiz izan aurretik frantses sistemaren edo gaztelerazko sistemaren kalko hutsa, baizik eta beste gauza batzuk ekarri ditu. Kooperatibak geneuzkake baita ere, ez da, nolabait jendarte burujabearen praktika gisa, ez da, nolabait, edo edabideek ere, edabide gintzan egin den bideak ere, bada ematen du hor bide bat, ez, nolabait, bide hegemoniko hoietatik aparteko moldeak eta ereduak sortzeko gaitasun horretan. Ez erabateko beste munduak sortzeko gaitasuna, baina bai beste mundu batzuk marraztu eta gorpuzten jartzekoa. Eta azkenik euskalgintzak feminismoari ematen diona da baita ere, emantzipazioa lekuan leku gorpuzteko aukera bat. Esate baterako, besteak, hau da, gu ez garen zabal hori eta baldintzapen sozial desberdin horiek bazterretan utzitako jende hori guztia, beste horiek guztiak ikusteko eta haiekin aliantzak egiteko begi zoli bat. Badago hemen kontu bat eta gainera ziur aski gaur egun eta gauden egoeran egonda
indar berezia hartzen duena, eta gainera nolabait giroan ere badago, ez? Eta da komunitate hitza, ez? Ematen du munduaren martxak eta izurriteak ekarri digunak ikusita, esate baterako martxoko itxialdi hartan, atera genuen ondorioetako bat izan zen, komunitatea ze gauza garrantzitsua den, baina ez bakarrik diskurtsiboki, baizik eta eguneroko bizi esperientziarako, ze importantea izan zen esate baterako momentu hartan komunitatearen ideia eta bizipen erreala, bizipen gorpuztua. Ziur aski, euskalgintzak feminismoari ematen diona da, baita ere, komunitate-gintza horretarako lurzoru jada ongarritu bat. Eta bukatzeko, Lorea bukatzeko besterik gabe, azken ideia bat esateko, laburbiltzeko bi esalditan orain bai benetan, ze gainez luzatzen ari gara, normala danez, gure kasuan behintzat, espero dute jakintza eta guk sentitzen dugun pasioaren zatitxo bat behintzat transmititu izana, eta nolabait bide bat zabaltzeko oinarriak eta zuntzak badaudela nolabait adirazi izana, ez? Eta azken ideia bat, Idurrek esatez zuen, ez da euskalgintza feminismoa, euskara generoa, hizkuntzak subgenero sistema, ez da bi gorputzen dantza bat hau, ez da bakarrik bi hoiena, ez da bakarrik euskaldunon da emakumeen auzi bat, eta hor zer gertatzen den horrekin zer egingo dugun, baizik eta bada gizarte oso baten eta herrigintza oso baten auzi bat, ez diela nolabait, ez da eremu partikular bat, ez partzial bat, baizik eta gizartearen inklusioan, bizigarriago izatean, justizia soziala sakonagoa izateko bidean ezinbesteko bi elementu, eta guk sarritan esaten dugun bezala, bada demokrazia demokratizatzaileago bat egiteko lan eremu bat, beste asko bezala, baina hau ere bai. Eta besterik gabe, mila esker eta hemen txutzeko dugu.